urte askotan ebeli ninduan ni zera matiari bentzat, salto buru bezala. Salto egitera, salto egiteko jendea zutenean, urlako kuadrillak eta Tolosan mendiz eta gero hemen, ba, niri deitzen zidan. Eta nik egiten nuen zera ardura. Baina... Eta pira bakina bai izan egitea, baina hartzen, egon. Zaudel elkar, bak izu. Ni barrola. Bai, ze. Zaudel elkar. Horai. Ostia. Zonei lander honi esan barri joke, bizkarrez hartzeko jendea. Manex. Manex.